Kaixo lagun, gaurkoan, teknologia ikasgaiari dagokion gai bat aztertuko dugu. Elektrizitatea. Lehenik, elektrizitatearen inguruan gizakiak historian zehar egin dituen aurkikuntza batzuk aipatuko ditugu. Gero, elektrizitatea zer den azalduko dugu. Eta azkenik, korrente elektrikoa eta zirkuito elektrikoen inguruan arituko gara. Ea has gaitezen. Elektrizitatea gure inguruan dugun energia mota bat da. Ez dugu ikusten, baina bere efektuez jabetzen gara. Naturan, betidanik izan dugu elektrizitatea gure artean. Adibiderik nabarienak eta ikusgarrienak tximistak direla esango nuke, bai horixe. Gaur egun, elektrizitatea artifizialki lortzen da, eta ezinbestekoa dugu gure eguneroko bizitzan. Pentsa ezazu lagun, une batez, energia elektrikorik ez bagenu, zure bizitza nola aldatuko litzatekeen. Gizakia, aspaldi ohartu zen naturan fenomeno elektrikoak gertatzen zirela. Geroztik, aurrerapen handiak eman dira. Hauek dituzu une historiko aipagarrienak. Kristo aurreko 600. urtean, astronomoa, filosofoa eta matematikaria zen Miletoko Tales greziarrak, anbarra oihal batekin igurzterakoan sortzen zuen efektua aztertu zuen. Anbarrak, lumak eta objektu arinak erakarri egiten zituela jabetu zen. Hain zuzen ere, hortik dator elektrizitate hitzaren jatorria. Grekoz, elektron hitzak anbar esan nahi baitu. Askoz geroago, 16. mendean, William Gilbert zientzialari ingelesak indar elektrikoak aztertu zituen. Aurrera eraman zituen esperimentuen ondorioz, material eroaleak eta isolatzaileak zeudela ohartarazi zuen eta elektroskopioa asmatu. 1752an, Benjamin Franklin estatu batuarrak tximistorratza asmatu zuen. Tximisten energia elektrikoa lurrera bideratzeko modua. 1789an, Alessandro Voltak, fisiko italiarrak, pila elektrikoa asmatu zuen, elektrizitate sorgailu bat azken batean. Hemezortzigarren mendearen azken laurdenean, Nikola Tesla serbiarrak bonbila eta irrati asmatu zituen, eta elektrizitate komertzialaren hastapenak jarri zituen. Aipatu ditugun ikertzaile hauek ospetsuenak badira ere, beste 11 zientzialarien lanari esker iritsi da elektrizitatea gure gizartearen motorra izatera. Bueno, lagun, bada garaia elektrizitatea zer den eta nola sortzen den azaltzeko. Elektrizitatearen fenomenoa ongi ulertzeko, lehenik materia zerez osatuta dagoen azaltzea komeni zaigu. Gu geu eta inguratzen gaituen guztia materia da. Eta materiaren oinarria den egitura mikroskopikoa atomoa da. Modu errazago batean esango dizut, materiaren zatirik txikiena atomoa dela esan ohi da. Dena den,
atomoak beste partikula txikiagoak ere baditu bere baitan. Partikula subatomikoak. Izan ere, atomoaren egitura eguzki sistemaren antzekoa da, baina eguzki sistema erraldoia den bitartean, atomoarena mikroskopikoa da, eta gure begientzat ikusezin. Atomoak nukleo bat du, eta bertan protoi eta neutroi izeneko partikulak biltzen dira, eta inguruan, abiadura handian, elektroiak dabiltza biraka. Protoiek karga positiboa dute, elektroiek negatiboa eta neutroiek ez dute kargarik. Atomoak berezko egoeran, elektroi eta protoi kopuru bera izaten du, beraz, karga elektriko neutroa du. Baina zenbait kasutan, biraka dabiltzan elektroiak atomo batetik bestera mugi daitezke. Orduan, elektroia falta duen atomoak neutroa izateari uzten dio eta positiboki kargatuta gelditzen da. Eta elektroia gehitu zaion atomoa aldiz negatiboki kargatuta. Zer da beraz karga elektrikoa? Karga elektrikoa fenomeno elektrikoak eragiten dituzten gorputzen ezaugarria da, eta erakarpen eta aldaratze indarraz adierazten da. Karga negatiboaren eta positiboaren artean erakarpen indarra sortzen da. Karga bera duten partikulen artean berriz aldaratze indarra. Karga elektrikoak sortzen dituen efektuak ikusteko, saiakera proba erraz bat egingo dugu. Begira, bolaluma oialez igurtzean, elektroiak oialetik bolalumara igarotzen dira, eta horren ondorioz, bolalumak karga elektriko negatiboa hartzen du. Karga negatiboa duen bolaluma, paper puskatxo batera hurbildu ezkero, bolalumatik hurbildagoen papertxoaren muturreko elektroiak beste muturrera joaten dira. Horregatik, paperaren mutur horrek karga positiboa hartzen du eta bolalumaren karga negatiboarekin erakarpen indarra sortzen da. Halako kasuetan, gorputz zati batean karga elektrikoak metatzen direnean, gorputzak elektrizitate estatikoa duela esaten da. Fenomeno elektriko hauek beste zenbait egoeratan ere gertatzen dira. Elektroiek zenbait materialetan zehar atomoz atomo etengabe igitzeko joera dute. Hau horrela izanik, zer da korrente elektrikoa? Korrente elektrikoa elektroien etengabeko desplazamentua da, material batean zehar gertatzen den desplazamentua. Material guztiek ez dute berdin jokatzen elektrizitatearekiko. Material batzuk korrente elektrikoa pasatzen uzten dute, eta material eroale direla esaten dugu. Beste batzuk berriz ez diote uzten pasatzen korrente elektrikoari, eta material isolatzaile direla esaten dugu. Metalak oro har elektrizitatearen eroale onak dira. Plastikoa, egurra eta zeramika aldiz material isolatzaileak dira.
Beno, eta nola sortzen daba korrente elektrikoa? Begira, elektroien etengabeko desplazamentua sortzeko, ezinbestekoa da eroalearen bi punturen artean karga desoreka bat gertatzea. Hau da, mutur batean elektroi asko egotea eta beste muturrean gutxi edo bat ere ez. Horrela, karga negatiboa duten elektroiek karga positiborantz mugitzeko joera izango dute. Zuk ondo dakizun bezala, antzeko egoera bat gertatzen da elkarrekin komunikatuta dauden eta likidoa duten bi ontziren artean. Bi ontzien likido maila ezberdina bada, maila berdina izateko joera dute, eta horregatik likidoa ontzi batetik bestera joaten da. Aurreko adibidean, ura hodian zehar mugitzen den antzera, elektroiak eroale batean barrena mugitzen badira, zirkuitu elektrikoa sortuko dugu. Zirkuitu elektrikoa beraz, korrente elektrikoa eroaten duten eta elkarri konektatuta dauden elementuen sistema da. Zirkuitu elektrikoak eduki ditzakeen elementu garrantzitsuenak azalduko dizkizugu orain. Gutxienez, 3 elementu izaten ditu zirkuitu elektriko batek. Sorgailua, hari eroalea eta argailua. Goazen 3 azaltzera. Sorgailua. Sorgailuen artean alde batetik pilak eta bateriak daude. Eta hauek prozedura kimikoen bidez sortzen dute energia elektrikoa. Beste alde batetik dinamoak eta alternadoreak daude. Eta hauek modu mekaniko batez sortzen dute energia hori. Hari eroalea. Hari eroalea kobrezkoa edo aluminiozkoa izaten da. Metal hauek elektrizitateari erresistentzia gutxi jartzen diote eta. Hari eroaleak elkartzen ditu zirkuituan dauden gainerako elementuak. Argailua. Argailuen bidez, energia elektrikoa beste energia mota erabilgarri bat bihur daiteke. Esate baterako, zenbait erresistentzia elektrikoen bidez, beroa sortzen da. Bonbilen bidez argia eta motorren bidez mugimendua. Kontrolagailuei esker, korrente elektrikoa nahi dugunean eten dezakegu. Ohikoenak hauek dira, etengailuak, konmutagailuak eta sakagailuak. Babesgailuek berriz, eten egiten dute korrente elektrikoa zirkuitoko beste elementu batzuei edo erabiltzaileoi kalterik ez eragiteko. Noiz gertatzen den hori? Korrente igoera bortiz bat edo zirkuitotik kanporako korrentearen iesen bat antzematean. Zirkuito elektrikoan aurkitzen ditugun elementu hauek irudikatzeko ikur berezi batzuk erabiltzen dira. Hauek dituzu ikur arruntenak. Pila edo bateria. Hari eroalea. Bonbila.
motorra. Erresistentzia. Etengailua. Irudika dezagun orain zirkuitu elektriko honen eskema elektrikoa. Eskema elektriko honetatik abiatuz, eraiki dezagun zirkuitu elektrikoa. Beno lagun, zerbait ikasi ote duzu? Nik ala espero dut. Hurrengoan, gehiago eta hobeto. Ondo izan!